Xabizau, zu joango zara berarekin? Noski nerea abenturen erregearekin hitz egiten ari zara. Ados, elkarrekin joan nahi baduzua nik ez du kontrakorik esango. Baina eta nerea nora joango gara zurdoritasun. Oraintxe ikusiko duzu botx. Ai! Ea. Tira! Ate magikoa irekita, aizue ondo pasa eta bueltan ez egia zuen nork egin dizun oparia. Zalantzari gabe nerea! Agur! Aia ba, Xabizau badakin non gauden. Nire lagunek egin digute gonbidapena. Benetan, ze ondo! Ai, Iratxe, begiratu, etorri. Iratxe! Aspaldiko! Aizu galdera bat, zuzara gutun sekretuaren egilea? Noski, azkenengo aldian esnearen bila etorri zinen, ezta? Eta gozari horretan erabili genituen elikagaiak nondi datozen erakutsiko dizkizuet. Epa, ze interesgarria. Bai, Xabizau, hain zuzen ere aurreko bizitan hori ezagutzeko gogoz geratu. Horregatik gonbidatu dizuet. Ezue bas gaitezen, ezin dugu denborarik galdu. Ea ba, guazen, etorri nirekin. Guazen! Guazen! Kaiku baserria Oiardon kokatzen da, Araban. Eta hemen behien esnea jasotzen dute. Behiak ikuiluetan egoten dira, eta ondo zainduta daude. Pentsa, koltsoia dituzte lasai egoteko, arrabola masajeak hartzeko, apatxak ere desinfektatzen dizkiete, 5 izarreko hotel baten parea izue. Eta ikuiluan egoterik nahi ezpadute, baserrian dauden larre berdetara joan daitezke. Behi jaten dituzten elikagaia gainera, larre hauetatik hartzen dira. Eta ondoren, ongarri gisa ematen zaizkio bueltan lurrari. Hartuta eman tartu. Baina, Iratxe, hori zer da? Robot bat ematen du? Hori da, robot bat da. Begira, behiak beteta daudela sentitzen direnean, joaten dira robotera eta automatikoki gesti egiten dira. Eta hori ematen dio denbora gehiago baserritarrei beste gauza batzuk egiteko. Orduan prozesua hemen bukatzen da. Ez! Gero robotak hartzen duen esnea, gure kamioiak hartzen dute eta gertu dagoen fabrikara eramaten dute. Eta bertan ontziratzen dituzte? Hori da. Hortik ateratzen dira kaikuko esnebrikak edo jogurtak esaterako. Aizu Iratxe gazapiatik hasi ditugu, ga? Bai, eta lotx non egon garen konturatzen denean, inbidia jota egongo da. Aizu, saio zui etortzeko. Lotx gombidatuta dago eta beste guztiak ere bai. Ira? Oso ondo! Ara, ireki da zuen ate magikoa. Bai, Xabizau, guazen! Bai, goazten beran dutu baino lehen. Iratxe, eskerrik asko bizita. Zuei, urren arte! Ai, Xabizau, zer jatorra Iratxe, ezta? Aizu, nerea, lotx eta ikaskunek non egon garen jakiten dutenean. Tira, poz, goazen.